Euskal preso politikoak etxean ditugolako, azken ostiraretan jantzi aldarriz. Euskal preso politikoak etxean nahi ditugulako. Azken ostiraletan jauntzi aldarriz. Euskal presoak etxean nahi ditugulako. Azken ostiraletan jauntzi aldarriz. Eskual preso politikoak lantokietan nahi ditugulako. Etxean nahi ditugulako. Azken ostiraletan jauntzi aldarriz. Jauntzi aldarriz. Jauntzi aldarriz. Euskal preso politikoak Euskal Herrian nahi ditugulako. Azken ostiraletan jauntzi aldarriz. Soutien aux prisonnières, aux prisonniers politiques basques. Euskal preso politikoak etxean nahi ditugulako. Chaque dernier vendredi du mois, revêtons nos revendications.